Europan, Euskal Herriko Kontseilu Sozialista Desberdinek kontzentrazioa burutu ditugu ospitale gune nagusietan osasungintzaren kolapsoaren aurrean osasun sistema sozialista lemapean. Ba, alde batetik lan baldintza murritzak esartzen ari direlako eta bestetik kaleratze masiboak ikusten ari garelako osasungintzako langileetan. Aipatzea zentzu horretan osasun errekurtsoetan edo baliabideetan egin diren murrizketek eta COVID-19 pandemiak egoerak gainezka egitea eragin dutela. Nire ikusi dezakegu zelan lehen mailako arreta kolapsatuta dagoen, ez dago atentziorik bai eta kronikoak diren pazienteentzako. Bestetik, mai gainatu nahiko genuke beste aldarri bat, osasungintza edo osasun sistema unibertsal, doako eta kalitatezko bat eraikitzearen beharra da. Salatu nahi dugu burgesia lidera erabiltzen osasun krisi hau kanporatzeko oinarrizko zerbitzuetatik edo bukatzeko oinarrizko zerbitzuak langile klaseko sektore pobretuenari. Eta uste dugu hau hasiera bat besterik ez dela osasungintza azken finean ez baita bideratua gaur egun jende guztiaren hobeagerako. Alde batetik osasungintza publiko batean inbertsioa handitzeak ez duelako arazoa hau gaindituko. Honek onartzen baitu osasungintza publiko bat indartu nahi dugunean osasungintza pribatu baten existentzia bat egon behar dela. Horretarako gure ustez beharrezkoa da egun existitzen den banaketa edo segregazio batekin amaitzea. Segregazio hori, hain zuzen ere, proletargoaren eta dirudunen artean ematen den banaketa litzateke. Hain zuzen ere, langileriarentzako osasun baldintzak urritzen dituen sistema publikoaren eta sistema pribatu, are eta oparo, azkarrago eta efektiboagoaren artean. Orduan, honen aurrean, uste dugu borroka ondo norabidetu behar dugula eta osasungintza sozialista baten eraikuntzaren alde egin beharko dugula. Eta batez ere norabide hortan antolatu behar garela langileak. Zentzu horretan, berriz ere, Kontseilu Sozialistetatik argi utzi nahi dugu osasungintza unibertsalaren eta osasun langileen aldeko gure postura, baina horrekin batera dei egiten dugu eta lanean gabiltza osasun sistema sozialistaren eraikuntzaren bidean.